Gero kontratuaren amaiera gerta daiteke hainbat arrazoirengatik, bai? Lehenengoa da norberaren iniziatibaz, bai? Kasu honetan alde enpresatik alde ingo duen pertsonak 15 eguneko aurreabizua eman beharko lioke enpresari, bai? Gauza bera gertatzen da kaleratzeetan, enpresak 15 egun arinago abisatu behar duela, baldin eta langile hori egon bada enpresan urtebete baino gehiagoz, bai, bigarren kasua esango litzateke kontratuaren epemuga betetzea, bai, hau da, aldi baterako kontratu bat daukagu, kontratu horretan zehazten da, data zehatz batean bukatzen dela kontratua, orduan data hori heltzen denean, kontratua automatikoki indarrik gabe geratuko da, bai. Kasu honetan, langileak jasoko luke indemnizazio bat, lan egindako urte bakoitzeko 15 egunekoa. Ondorengo kaleratzea izango litzateke kaleratze objektiboa, kasu honetan langileak jasoko luke 20 eguneko kalte ordaina, eta kasu honetan ere gabezi prestazioa jaso lezake langileak. Bai? Kaleratze objektiboa gertatuko da baldin eta enpresa batek langilearengan konfiantza galdu baldin badu edo ikusten badu egoera ekonomikoa ez dela ona, enpresaren egoera ekonomikoa alegia, edo ikusten badu pertsona hori ez dela egokitu lanpostura, behar bada aurrerapen teknologikoak egon direlako, bai? Horrelako situazioetan kaleratze objektiboa argudiatu daiteke. Beste kaleratze bat izango litzateke kaleratze disiplinarioa, berez kaleratze disiplinarioan ez litzateke kalte ordainik egongo, eta baina langabezi prestazioa bai jaso daitekela. Bai? Bukatzeko kaleratze kolektiboa egongo litzateke, kaleratze kolektiboa da ere bezala ezagutzen dugun hori, bai? Eta kasu horretan nolabait esateko espedientea ebazten dan bitartean fogasa arduratuko litzateke langile horien soldatak ordaintzeaz. Bai? Gero behin espediente hori ebazten danean, epaile batek ebazten duenean, langile horiek joango lirateke zepera eta jarraituko lukete paroa kobratzen. Bai? Baina bitarte horretan fogasak ordainduko lieke soldata. Bai? Eta gero ere gerta daiteke epaileak kontratua amaitutzat ematea. Bai? Demagun langile batek goera ez duela gehiago jasaten, baina ezin duela enpresatik alde egin, besteak beste balitekelako enpresatik alde egin ezkero ez kobratzea paroa. Bai? Orduan jo dezake epailearen gana, epaile horrek sententzia ebatziko luke, eta eman dezake kontratua amaitutzat. Bai? Kasu horretan langile horrek langabezi prestazioa jaso lezake. Esan bezala, ja behin epailearen gana jotzen dugunean, epaileak nolabait hiru sententzia desberdin erabaki lezake. Lehenengoa kaleratze hori bidezkoa izatea, bai? Eta kalte ordaina izango litzateke 12 egunekoa, lan egindako urte beti da, lan egindako urte bakoitzeko 12 eguneko soldata aldi baterako kontratuetan. Kaleratze objektiboen kasuan, lan egindako urte bakoitzeko 20 egunekoa, bai? Beste sententzia bat eman lezaken epaile batek izango litzateke kaleratze hori bidegabea izan dela, eta kasu horretan segunetan noiz egin den kontratu hori kalte ordaina mota bateko, kopuru batekoa edo bestekoa izango litzateke. Bai? Hau da, kontratu hori 2012ko otsaiaz geroztik egin baldin bada kalte ordaina 33 egunekoa izango litzateke, eta 2012ko otsaia baino arinago egin baldin bada 45 egunekoa litzateke. Bai? Hirugarrenez, kaleratze hori nuloa izan liteke, adibidez forman akatsak egon direlako, eta kasu horretan enpresa behartuta egongo litzateke langilea berron hartzea.